Kaixo denei, zemo zaudete. Gustatuko litzaiguke aurten, beste urtetan izan duen bezala, zuei bisita bat itea, Euronet programa esker zenbat energia aurreztu duzuen ikusteko, eta horri esker ze jolas erosi duzuen eta ezagutzeko. Bueno, bakizue krisi garaian gaudela, ezin duela bisitan joan, ikastetxeak ere itxita daudela, eta horretik, ba, eskerrak bideo bidez edo eman dizkizuen. Eskerrak emaz, esan diate, trikimailuak, kurtsu hasieran ikasi zenituzten trikimailuak oso ondo aplikatu izan dituzuela eskolan zinaten bitartean, energia asko aurreztu dezuela, eta esan bezala horregatik eskerrak eman dizkizuen. Eta gero goatu, nahiz da ikastoretan ez egon, ikaste etxetan ez egon, etxetan egon, trikimailu horiek etxetan aplikatu itzazkezuela, ez? Zebeti da onura garria, energia aurreztea izan. Ikaste etxetan, zen etxeetan. Guain, udaletxean ere egiten nahian moduan. Bueno, guain udara dator, zuentzako oporrak izango dira, espero dut udaran ondo pasatzia eta disfrutatzia, baina goatu, irailean berriz ere, posible alin badeu eskoletara bueltatzia, ara espero dugu bentzat, gu bisitan jungo gala berriz, eta hor, Euronet programan barrunko sinatzen dugun hitzarmenak esaten bezala, energia aurreztuz, aurrezten den diru horrekin, elkarganatu eta jolas berrik erosteko aukera izango ez duela. Beraz, animo, ondo pasa udara, eta laster arte.